Asteburu honetan etxean aspertuta nengoen, eta liburu bat irakurtza bururatu zitzaidan. Horregatik, etxeko liburutegira joan eta Iqbalen historia izeneko liburu bat ikusi nuen. Liburua Francesco de Adamok idatzetakoa da, baina Lourdes Auzmendik itzulitakoa, eta Alai argitaletxak argitaratutakoa. Liburu harrigarri hau, Fatima izeneko neska baten ikuspuntutik kontatzen da. Fatima, beranaia Hasamekin, Italiako Andre baten etxean lan egiten ari da. Eta Andre horren seme alabak zaindu edo erosketak egiten dituen bitartean, Iqbalen izena etortzen zaio burura. Iqbalen gurasoek 16 dolarreko mailego bat ordaindu behar zuten, baina nekazerak zirenez ez zuten dirurik. Eta Iqbal, Usain Khan izeneko gizon baten etxean sartu zuten lanean. Bertan, Ali Txikia, Karim, Fili, Maria eta Fatima bera ezagutu zituen. Hauekin pasatzen zituen bere eguneko 12 ordu alfombra artean lan egiten. Gainera, bertako jabeak langile bakoitzarentzat arbel bat zuen. Arbel haietan, langile bakoitzaren zorra noiz bukatzen zen adierazten zituzten ikurrak zeuden. Baina ikurraiek ez ziren inoiz bukatzen. Eta gainera, lana gaizki egiten bazuten, ilobietan sartzen zituzten. Egoera hori jasanezina bihurtu zen, eta horren ondorioz, Iqbal errebeldea izaten hasi zen. Egun batean, Iqbal haserretu eta lantegitik ihes egitea lortu zuen. Bertan, Usain Khan izeneko gizon baten laguntza izan du zuen, eta gizonak paper bat eman zion, baina irakurtzen ez zekienez, lantegira itzuli behar izan du zuen. Lantegian, bere lagunei, paper erakutsi eta Mariak irakurtzen zekiela aitortu zuen. Ilabete batzuk beranduago, paperean jartzen zuen helbidea bilatu eta dena batera lantegitik ihes egitea lortu zuten. Handik ateratzean, Iqbalek beste lagun batzuk askatu zituen lantegietatik. Eta nazioarteko komunikabideak horren oihartzuna jasotzean, Reebok saria ematea erabaki zuten. Liburu honeri esker, haurren esplotazioari buruzko informazioa ikasi dut. Askotan guk ikusten ez ditugun gauzetaz ez gara ohartzen, eta horrelako historiak entzuteak munduko egoerari buruzko hausnarketa bat egiten laguntzen gaitu.